Europako Parlamentuak eskuinera egin du, ultraeskuinaren gorakadari esker. Duela bost urte, albiste izan ziren batetik, bipartidismoak lehen aldiz gehiengo osoa galdu zuela eta bestetik, ekologistek gora egin zutela. Aurten berriz, bestelakoak izan dira indar harremanak. Europako alderdi popularrak ordezkaritza handitu du, baina bereziki ultraeskuineko indar politikoek. Ursula von der Leyen da Europako alderdi popularreko hautagaia eta boton 125,8 bildu eta 720 aulkietatik 186 izango lituzke, 10 gehiago. Europako alderdi popularrak erabaki beharko du zer egin, orain artekoekin jarraitu, ala eskuinean dituen alderdietako batzuekin aliatu. Eskuin muturra lehen indarra izan da Ipar Euskal Herrian Lapurdin, Nafarroa Berean eta Zuberoan. Ego Euskal Herrian peso izan da indar nagusia. Bigarren indarra EH Bildu izan da. Lehenengoz, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan EAJ-aren aurretik geratuta. EAJ-ak lortu du eserlekuari eustea. Emaitza historikoa lortu du Frantzian Marine Le Penen RN batasun nazionala alderdiak. Hori dela eta Frantziako presidente Emmanuel Macronek Asamblea Nazionala desegitea erabaki du. Hauteskundeak izango dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, lehen itzulia ekainaren 30ean eta bigarrena uztailaren 7ean.